Hau formatuen irratia da, hemen maititako gaurri. Kaixo, gaur bi formatu etorriko dira, Hannah Montana eta Harry Potter. Txalo bero bat Hannah Montana entzat. Kaixo, Zireta Maite, eskerrik asko gonbidatzea. Zer moduz bidaia, Hannah? Oso ongi, baina trafiko pixka batekin, istripu bat egon daita. Bueno, Hannah, orain galdera batzuk egingo dizkizuen. Nola lortu zenuen abestari izatea? Operazio Zirupara joan nintzen eta irabestiekin irabazi nuen. Zenbat diskotea dituzu? 5 disko. Eta zenbat dituzu? 20.000 disko. Bueno, Hannah, elkarrizketa bukatu da, baina oraindik ez joan, zeren publizitatea eta gero Harry Potter gorekin izango dugu. Bueno, entzuleok, orain 30 segunduko publizitatea izango dugu, baina zuek izaspertzeko Hannah Montanaren musika pixka bat jarriko dizuen. Eta musika eta gero Harry Potter ezagutuko duzue? When I think about the previous relationship we shared, it was awesome, but we lost it, 'cause now possible for me not to care. And now we're standing in the rain, nothing's ever gonna change until you're here. That's it. Kaixo berrizten zure maitea, orain Harry Potter sartuko da. Txalo bere bat Harry Potterentzat. Eskerrik asko gonbidatzeagatik formatuen irratia. Eskerrik asko zure etortzeagatik. Orain galdera batzuk egingo dizugu. Nola pasatu zen azkeneko bideoa egiten? Oso ongi pasatu nuen. Zenbat orduan txaiatzen duzu astero? 4 ordu astero, 2 ordu egunero. Lagun behiak egin ahal dituzu? Bai, lagun asko eta gainera oso ongi pasatu dut beraiekin. Eta pelikulan zenbat kostatzen duzu makiatzea? Ordu bat. Bueno, Harry Potter zure elkarrizketa bukatu egin da. Orain, Hannah Montanarekin joan zaitezke txalo berak beraientzat. Bueno, entzuleok, orain Hannah Montanaren disko bat eramanei baduzue deitu telefono honetara. 9-8-8-8-8-8. Kaixo, entzulea, nor zara? Eixo, ni patxiku nahi. Bueno, patxiku, orain galdera bat egingo dizu. Nola deitzen da Harry Potteren agomina? A. Antonio. B. Ron. C. Tom. B. Ron. Oso ongi, patxiku, Hannah Montanaren diskoa zurea da, hurrengora arte. Eta orain Harry Potterren azkeneko bideoa nahi baduzue, deitu telefono honetara ere. 9-8-8-8-8. Nor dugu telefonaren bestaldean? Maitani. Bueno, Maitani, nolako denetaretan Hannah Montanaren hilea? A. Horia. B. Gazten kolorekoa. C. Beltza. Ze beltza. Sentitzen dut, beste batean ean